Atzera begiratzen badugu, bigarren ekintzailetza planaren balantzea egiten badugu, ondo, egindako lanaren gogo betetasunerekin egin behar dugu. Hasierako tasa, 186-koa eta betetze tasa, 181 kakots bostekoa izanik. Hasierakoan aurrikusitako 27 ekintzetatik, 20 bete edo gainditu dira, eta 160-ean bete dira eta beste bitan 140-etan. Plan honetan jasotako ekintza batzuek aurreko bi aldietan hasitako ildoetan sakontzen dute. Jarduketa horiek hamarkadak, egonkortasuna eta epe luzea behar dituzte sustraitzeko, lurraldean benetako aldaketa bat sortzeko. Eraldaketa sakoneko uneak bizi ditugu, teknologiak eta digitalizazioak bultzatutak eta atzerapenik gabeko transizio ekologikoak bultzatuak. Ibilbide horri bat egiten dugu, SLAU, Nafarroko espezializazio adimendunako estrategian, non aurkikuntza ekintzailearen prozesua eta funtsezko tresnetako bat baita. Nafarroko ekintzaile sistemak osasun ona dauka, baina beti hobetu dezakegu, eta hori da beti gure egitekoa. Geure ganatzea eta gauzak hobeto egiten saiatzea. Horixe da hirugarren ekintzailetza planaren helburua. Datos positivos, valoración positiva, datos positivos, decía, entendemos con esas 14 mesas y esas 118 personas que han aportado en ese tercer plan de emprendimiento y que vienen a ratificar un posicionamiento que también se ve reflejado en el último estudio GEM y que indica que la tasa de actividad empresarial consolidada, aquella de más de 42 meses de vida, se sitúa en Navarra en el 9,3%, por encima de la media estatal, que es del 7,2%. Y que apuntan, además, en cuanto a los datos internacionales, que Navarra se encuentra entre los países europeos con mayor porcentaje de empresas establecidas. Además, esta tasa se coloca por primera vez por encima de Holanda, que según GEM puede considerarse el país con mayor tasa emprendedora en Europa.